Kaixo guztioi, ongi etorri gure hezkuntza gida berriaren aurkezpen bideora. Andrea eta Eba gara eta gaur Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailaren laguntzarekin 2023an garatu genuen proiektu berezi bat aurkezten dizuegu. Jasangarritasunerako hezkuntza ikaskuntza egoeren bitartez. Irakasleentzako gida teoriko praktikoa. Beharra ikusi genuen LOMLOE argitaratua eta oraindik gure erkidegoan EAEn dekretuak argitaratu gabe geunden momentuan, zirriborroekin lanean geundela, eta hezkuntzatik formakuntza eza ikusten genuelako. Gida honekin gure helburua da irakasleei eta hezitzaileei tresna erabilgarri eta irisgarri bat eskaintzea, ikasgelan gizarte, ingurumen, kultura eta ekonomia gaiak lantzeko. Gai horiek konpetentzietan oinarritutako ikaskuntzarekin modu eraginkorrean lotzen lagundu nahi dugu, Euskal Autonomia Erkidegoko oinarrizko hezkuntzako kurrikulum berriak sustatzen duen bezalaxe. Beraz, laburbilduz, lehen eta bigarren hezkuntzako ikaslekin garapen iraunkorra lantzea du helburu eta ikaskuntza kritikoa eta kontzientea sustatzen duten metodo berriak, esango dugu, txertatuz egiten du. Gidak bi zati nagusi ditu, hemen aurkibidean ikusi dezakezuen bezala, garapen iraunkorrerako hezkuntzari buruzko sarrera teoriko bat, orain Ebarekin jorratuko duzuena, eta hezkuntzak maila globalean dituen egungo erronken azterketa txiki bat. Atal hau funtsezkoa da, gure hezkuntza praktiketan garapen iraunkorra integratzearen testuingurua eta garrantzia, azken finean ulertzeko. Gero, atal praktikoago batera igaroko gara, hemen ikasgelan garapen iraunkorra implementatzeko ideiak eta estrategiak bilduko ditugu, ikasleak modu aktibo eta gogoetatsuan parte hartzera gonbidatzen dituzten, ikasteko modu horiek bereziki inklusibotasuna, jorratuz eta aprobetxatuz. Espero dugu noski, gida hau baliabide baliotsua izatea, zuen hezkuntza praktikan eta askori inspirazio ematea eguneroko ikaskuntza iraunkortasuna modu sakonago batean txertatzeko. Goazen bere ardatzak ikustera, oraingoan Ebaren eskutik. 2015ko irailaren 25ean Nazio Batuen Batzar Nagusiak garapen iraunkorrerako 2030 agenda onartu zuen. Garapen iraunkorrerako helburuen bidez, pertsonen bizitza hobetzeko eta planeta babesteko plana hain zuzen ere. Helburu horiek gizartearen, kulturaren, ingurumenaren eta ekonomiaren garapenaren arteko oreka bilatzen dute, bai? Arlo bateko ekintzek gainerakoei eragiten dietela ulertuta beti. Garapen jasangarrirako helburuek 3 funtsezko puntu dituzte. Elkarri lotuta daude, alde batetik, bestetik unibertsalak dira, erantzukizun partekatuak dituzte, baina testuinguru bakoitzera egokituta daude, eta inor atzean ez uztea, agendaren lema. Inor atzean ez uztea bilatzen dute, talde zaurgarrienak lehenetsiz. Horiek lortzeko, gobernuen, enpresen eta gizarte zibilaren eta hezkuntza komunitatearen lankidetza beharrezkoa da, bereziki tokiko ikuspegitik. Hau da, garapen jasangarrirako hezkuntza beharrezkoa da jasangarritasunean funtsezkoak diren zeharkako konpetentziak lortzeko, bai eta ikaskuntza helburu kognitiboak, sozio-emozionalak eta jokabidezkoak lortzeko ere. Era berean, ezinbestekoa ikusi dugu ikasle konpetentziak hezi nahi baditugu jasangarritasunerako konpetentziak aipatzea gida honetan, bai? Hortze ditugu, pentsamendu sistemikorako konpetentzia, aurreratzeko konpetentzia, araugintzarako konpetentzia, konpetentzia estrategikoa, elkarlanerako konpetentzia, pentsamendu kritikorako konpetentzia, autokontzientziarako konpetentzia eta arazoak konpontzeko konpetentzia osoa, bai?
Garapen jasangarrirako helburuen 4.7, bai, helburua edo xedea lortzeko garrantzitsua da irakasleek beharrezko gaitasunak izatea be. Hala ere, herritartasun globalerako hezkuntza eraldatzailea Espainiako hezkuntza sisteman deituriko txostenaren arabera, eduki eta metodo horiek ia ez daude presente irakasleen prestakuntzan. UNESCOk elkarrekin gure etorkizuna berriz imaginatzeko txostenean, bakea, justizia eta iraunkortasuna sustatuko dituen hezkuntza kontratu berri bat eskatzen digu. Hezkuntza guztion ondasun eta komunitate proiektu gisa nabarmenduz. 2020ko Berlingo adierazpenak konpromiso hori indartzen du, eta herrialdeek, Espainia barne, garapen iraunkorrerako eta herritartasun globalerako hezkuntza maila guztietan integratzeko konpromisoa hartu dute, irakasleen prestakuntza babestuz. Estatu mailan, bai, LOMLOE hezkuntza legeak zeharkako ardatz gisa hartzen du garapen iraunkorra, eta 2030 agendarekin lotzen du. Gida garatzeko unean, lehentasunezko 5 lan esparruetan oinarritu gara, bai? Pertsonak, planeta, oparotasuna, bakea eta aliantzak. Ebak esan duenarekin lotuz eta oinarri teorikoari eutsiz, guazen ere zehaztea eta sakontzea pixka bat gure gidak duen oinarri legalean, ez da, garrantzitsua delako. Oinarrizko hezkuntzarako 77/2023 dekretua dugu, ez? Eta honetan ondorengo ardatzak zehazten dira, bai? Ebak esan duenarekin lotuta daudenak. Adibidez, ekitatea eta bikaintasuna, haurren eta neraben eskubideak, hezkuntza inklusiboa, hezkidetza, garapen jasangarrirako helburuak noski, 2030 agenda, ez? Hezkuntza pertsonalizatua, konpetentzietan oinarritutakoa. Ikusi bezala printzipioak argiak dira. Eta garapen jasangarrirako hezkuntzaren nazioarteko esparruaren eskutik doaz, ezta? Bide horretan murgilduz, hezkuntza sailak eskola inklusiboaren printzipioetan lanean jarraitzen du, eta dakigunez, zuzendaritza gunen eta sailaren web orrian zailtasun, behar ezberdinei erantzuna emateko plan, protokolo, gida, proiektu ezberdinak eskaintzen dira. Hauetatik zehazki orain dela gutxi, nabarmendu nahi genuen, argitaratu den 78/2024, dekretua, aniztasunari erantzuteko dekretua. Eta besten artean noski bizikasi ekimena edota eskola inklusiboa garatzeko esparru plan hori, ez? Hauek oso lotuta daudelako agenda 2030 inor atzean ez ustearekin, bai? Lelo horrekin. Baina, zeri erantzun nahi diogu gida honekin? Bai, noski, 21. mendean planteatzen diren erronkei. Hauetaz asko hitz egiten dugulako, baina zeintzuk diren zehaztea beharrezkoa da. LOMLOek estatu mailan argi ditu zeintzuk diren, hala nola ikasle guztien konpetentzia maila handitzea, irakasleen prestakuntza hori profesionalizatzea, STEM konpetentzia handitzea, edota eskola porrota murriztea, besteak beste. Eta noski gure dekretuan, gure erkidegoan zehatzagoak ikusi ditzakegu. Adibidez, jarrera arduratsua garatzea, bizi ohitura osasungarria garatzea, sentsibilizazioa, egungo gizarteak eskaintzen dituen era guztietako aukerak aztertzea, proiektu kolektibo baten parte sentitzea, edota ziurgabetasuna, erantzun sortzaileak artikulatzeko aukera gisa onartzea, eta bai, hauek denak garapen jasangarri horrekin lotura zuzena dute. Hori da, Andrea, eta erronka hoiei erantzuteko kurrikulum egitura berriak tresna berri bat du funtsezko konpetentziak eta konpetentzia espezifikoak eskuratzeko aukera emango duten proposamen pedagogikoak egiteko. Zertaz hitz egiten ari gara? Ikaskuntza egoeraz. Egoera horien helburua ikaskuntzak ikasleengandik hurbil dauden testuinguruekin lotzea da, bai?
eta ikasleen gogoeta, ezagutza eta trebetasunak sustatzea ingurumen, gizarte eta ekonomia erronkei modu inklusibo eta iraunkorrean aurre egiteko. Ikaskuntzarako diseinu unibertsalaren printzipioetan oinarrituta, egoera horiek ikaskuntza malgua eta eskuragarria sustatzen dute. Ikasleen beharretara eta errealitateetara egokituta. Irakasleek garapen iraunkorrerako hezkuntzan oinarritutako ikaskuntza egoerak sortzeko baliabideak eskaintzen ditu gida honek. Ikasgelako kezketatik eta testuinguruetatik abiatuta, bai? Horiek diseinatzen laguntzeko saioen adibideak ere baditugu gida honetan, orain ikusiko ditugu. Goazen hauek era orokorrean, bai, aipatzera. Bueno, nola sortu dezakegu ikaskuntza egoera hauek, bai? Bueno, modu orokor batean azalduko ditugu zeintzuk diren pausuak, bai? Lehenengo pausua, testuingurua, ja aipatu dugu, ezta? Identifikatu behar dugu, hau oso garrantzitsua da, lehenengo pausua da, bai? Testuingurua identifikatzea, zure ikasgelako testuingurua, zure ikasleen beharrak, kezkak eta aldez aurreko esperientziak, bai? Ez ahaztu interes horietatik sortuko direla ikaskuntza egoerak eta ikasleak direla protagonistak, gero bizitzarako gaitasunak garatzeko, bai? Transferrigarritasuna deritzoguna. Bigarren pausua, azken finean, egitura kurrikularra ulertzea izango da. Gutxi gora bera, era orokorrean aipatuko ditugu zeintzuk diren elementu nagusiak, badakigu ez, konpetentzietan oinarritutako ikaskuntza hori sustatu behar dugula, beraz, osagai elementu kurrikular berriekin hasiko gara hor lanean. Gidan ikusi dezakezue gainera lotura horiek eginda ditugula. Alde batetik, garrantzitsuena ez, oinarrizko hezkuntzako helburu horiek nola landu aipatzen dugu, eta gainera zehazten dugu zeintzuk dauden, era zeharkako lan horretan denak lantzen ditugu, baina azken finean zeintzuk daude gure ez, ingurumen, ekonomia, bakearekin, ez, lotuta. Beraz, hor, taula horretan ikus ditzakegu, eta gero, goazen ere, ez? Gure arlo, eremu, bai lehen hezkuntzan eta bai DBH-en, ez? Jorratu behar ditugun konpetentzia espezifikoez hitz egitea. Lan hori ere erreztu dizuegu, bai? Hartu ditugu konpetentzia espezifiko horiek jada lotura horrekin eginda daudenak, gainera hor ere deskribatzaile operatiboekin lan hori erreztuta daukazue. Eta arlo ezberdinetako kompetentzia espezifikoak ikusi dezakezuenez, hortikan esleituta dituzue, bai? Eta, azken finean hori hor daukazue. Azkenik, esan bezala, garrantzitsua da jakitea zertaz ari garen, ez? Aipatzea. Azken finean, horiek oinarrezko jakintzak izango dira. Badakizue lehen, edukiak zirenak orain transferigarritasun hori bilatzen dutela, ebak aipatu duen bezala, oinarrezko jakintzak izango dira. Kasu honetan, hemendikan ere, jada erraztu dizuegu lana, bloke bakoitza zehaztuz, lotura horiek eginez, letra bakoitzarekin, bai, azpiatal horiek zehaztuta, beraz, hor duzue hori baita ere. Eta azken finean osagai kurrikular horiek martxan jartzeko ezinbestekoa izango da balioetan oinarritutako begirada bat sustatzea. Eta hori nola egiten dugu? Azken finean metodologia didaktikoen bitartez. Lehenik eta behin gure dekretuak zehazki aipatzen dituen printzipio pedagogikoak bai errege dekretuak 19. artikuluan, bai, eta azken finean gure dekretuak zehazten dituenak 6. artikuluan, oinarritzat hartu beharko ditugu, bai?
Hauetako batzuk aipatzearren, inklusioa, ekitatea, irtera profilaren garrantzia, ez? Ikaskuntza funtzionala, guretzat oso garrantzitsua den zerbait da, bale? Eta noski ongizate emozionala. Gure ikasleen beharrak, asetu, zailtasunak ikusi, eta prebentziorako, ez? Baliabideak ematea baita ere. Hori dena, hainbat metodologien bitartez, ez? Proposatu dizkizuegu hortikan, zuek ere hauek kontuan hartuz sakontzeko, jolasaren bitartez lan egitea, ikaskuntza dialogikoa ere hortikan, ez? Eztabaidaren garrantzia, elkarreraginaren garrantzia, ez? Zerbitzu ikaskuntza ere, komunitateari egiten diogun ekarpen hori azpimarratzearen garrantzia. Eta noski hau dena, azken finean, estrategia metodologiko ezberdinen bitartez eramango dugu aurrera, eta hainbat baliabide eta materialen bitartez. Unetxearen aldetik, ez, hor gure web horrian, utzi dugu ez, adibidez, gure faktorialau.zazpi proiektua oso interesgarria dena, hainbat material baliabide deskargarri aurki ditzakezuela hortikan, ezta? Beraz, hor usten dizkizuegu hainbat QR, ere, zuek bitxeatzeko eta hainbat material praktikan jartzeko zuen lanetan. Askotan zaila delako, horrelako materialak kalitatezkoak direnak aurkitzea. Gero noski, hainbat taldekatze planteatzeko hori aukera izango dugu, eta ebak azpimarratu duen bezala aniztasunari arreta emango diogu, baina ez soilik zailtasunak dituzten ikaslei, baizik eta genero perspektiba hori ezkidetzari ere arreta jarriko diogu. Azken finean, gure garapen iraunkorreko 5. helburu horri ere helduz eta jasangarritasuna bide guztietan ere eraikiz, bai? Hau kontuan hartuz, orain ebak gutxi gora bera gure jardueren planteamendu malgua azalduko dizu, Hori da, Andrea. Bueno, amaitzeko, ereduzko saio batzuk proposatzen ditugu, bai, jardueren sekuentzia hau, bai, gogoan izan, sekuentzia hori ikasleen testu inguruaren eta beharren araberakoa izango dela, bai, lehenengo pausuan ikusi dugun bezala. Baina, bueno, adibide batzuk izateko, baliabide batzuk izateko, Andrea komentatu duen bezala, bueno, jardueren sekuentzia hau proposatzen dugu, bai? Jardueren sekuentzia hau 3 fase ditu, eta ebaluazio bat proposatzen dugu, bai, amaieran, gero, kompetentziak ebaluatu ahal izateko, bai? Baina kontuan hartu faseak eta proposatutako saioak batez ere malguak direla, bai? Eta hori oinarritu behar ditugula gure testu inguruan. Lehenengo fasea. Lehenengo fasea antolaketa, motivazioa, aurkezpena eta metakognizioa, bai? Antolaketa fasea da, bai? Orduan honetan proposatzen duguna, batez be, saioei erreparatuz, bai? 2030 agendaren hurbilketa teoriko bat egitea da, bai? Pizka bat, gure ikasleen jakintzetatik abiatuz, informazio hori gehitzea, ez da, bai? Orduan, hurbilpen teoriko hori egitea. Gero, bigarren fasea, bai, ikerketa fasea izango da, ikerketa sintesia, hausnarketa, balorazioa eta hobekuntzak, bai? Ja, prozesua zabaltzen ari gara bigarren fase honekin. Bigarren fase honetan, batez be, izango dugu aukera gaian sakontzeko eta bai ekintzara pasatzeko, bai? Horregatik, proposatzen ditugu saio batzuk, bai? Esan bezala, ikerketa horretan, jakintza horietan sakontzeko, aukeratutako gaian, testuinguru horretan, lehenengo pausu horretan, bai? Aukeratutako gai espezifikoan sakontzeko saio bat proposatzen dugu, eta gero, jakintza horiek ekintzara pasatzeko saioak proposatzen ditugu. Hau da, gure bizitzara aplikatzeko, bai? Jakintza horiek. Eta gero, 3. fasea daukagu, azken fasea edo transferentzia fasea, bai? Azken produktua, gogoeta eta ebaluazioa. Azken fase honetan, esan bezala, transferentzia fase hori egiten dugu. Hau da, gure emaitzak
jaso ditugun prozesu osoan zehar, jaso ditugun emaitzak, jaso ditugun jakintzak, esperientzak ikasitakoa, partekatzeko, bai, aukera izango dugu. Bale, horrez gain, esan bezala, zieran esan bezala, ebaluazio bat ere proposatzen dugu, bai? Amaieran, bueno, eskuratutako konpetentzia horiek eta ja lehenengo ataletan, gidaren lehenengo ataletan komentatu ditugun konpetentziak eta ikaskuntzak ebaluatzeko, bai? Bete diren ala ez, bueno, ebaluazio bat proposatzen dugu bai. Bueno, eta amaitzeko noski gure lana justifikatzearren ikerketa bat egin dugu baita ere, eta horregatik hemen hainbat referentzia legal, teoriko, web, grafia, aipatzen dizkizuegu, zuek ere lanean jarraitzeko eta hor aurkitzeko guk oinarritu garen informazioa. Era berean, hemen beste baliabide bat uzten dizuegu, dela jardueren sekuentziaren txantilloia. Deskargatu dezakezue, eta hor bertan, zuen ikasegoerak formulatu. Ikusi dezakezuen bezala, lehen aipatu dugun guztia hemen jorratuta ikusi dezakezue, bai abia puntua, arazoak, amaierako ataza eta kurrikulumaren garapena bera, bai? Ikusi dezakezue, mendikan ere garrantzia ematen diogula aniztasunaren trataerari eta bazken hainbat baliabide anitzei, bai? Eta hau izan da dena, Eba, zer gehiago komentatu nahiko zenuke? Bai, gida osoan, komentatu duzuna ez da, Andrea, gida osoan batez ere atal praktikoan ikusi dugun guztia, erantzkinetara joaten bazarete, hortzi izango dituzue baliabideak bai, inprimatzeko zuzenean eta erabiltzeko zuzenean zuek, bai, hor Andreak aurkeztu dituen taulak, zuek zuzenean aplikatu ahal izateko, bai, zuen ikaskuntza egoera propioa, bai? Azkenean, gida honen helburua da, material hau eskaintzea, baliabideak eskaintzea, zuek, bai, gero, hau landu ahal izateko. Hori da. Behar batzuk ikusi genituen eta unetxeatik saiatu gara, ez? Erantzuna ematen. Gainera, baliabidea euskeraz eta gaztelaniaz jaso dezakezue eta gure webgunean eskegita izango duzue. Mil esker eta espero baliagarria izatea. Eskerrik asko. Agur!